Milagarrengo kafera, ekarri ditut aldera. Milagarrengo kafera, ekarri ditut aldera. Erantzunik ez daukaten, 1001 galdera. 1001 galdera, milagarrengo kafera. Goizeko kafe lotia, burko markaz bekokia. Goizeko kafe lotia, burko markaz bekokia. Pantailen aroan zein da, hitzarentzako tokia. Hitzarentzako tokia, goizeko kafe lotia. Utsa ez da kafe utsa, nola betetzen da kutxa. Utsa ez da kafe utsa, nola betetzen da kutxa. Sormenaren lanbroari, nork jartzen dio gorputza. Nork jartzen dio gorputza, utsa ez da kafe utsa. Kafe mikaztua tazan, genozidio bat gazan. Kafe mikaztua tazan, genozidio bat gazan. Zer kantatzen dugu eta, zer isiltzen dugu plazan. Zer isiltzen dugu plazan, kafe mikaztua tazan. Bazkalosteko kafea, galbanaren parajea. Bazkalosteko kafea, galbanaren parajea. 80ko hamarkadari, pasaltzaio ajea. Pasaltzaio ajea, bazkalosteko kafea. Kafe gozoa maietan, lehen sutan zeuden aietan. Kafe gozoa maietan, lehen sutan zeuden aietan. Zer da autogestioa, soldautaren garaietan. Soldautaren garaietan, kafe gozoa maietan. Kafe bat kapsulakoa, mundu global alakoa. Kafe bat kapsulakoa, mundu global alakoa. Zergatik izan behar dut, besteek bezalakoa. Besteak bezalakoa, kafe bat kapsulakoa. Beste milaka galdera, ekar ditzagun aldera. Beste milaka galdera, ekar ditzagun aldera. Berriz biltzen garenean, 2000 kafera. 2000 kafera, beste milaka galdera.